Tamalez, zubi horietara itzuli behar dugu datorren martxoaren 19an. Ni zubi herri ekimenak indarrean jarraitzen du. Gaixotasun larriak dituzten presoen egoera bideratzeko premiak jarraitzen duen bezala. Definizioz, erakunde eta botere publikoak pertsonen eskubideen eta osotasunaren bermatzaileak dira. Baina batzuetan horrek huts egiten du eta ez da horrela izaten. Hori gertatzen denean, gizarte biziak, gizarte osasuntsuak hautematen du eta arreta erakartzen saiatzen da. Zuzen dadin eta eskubideak pertsonei itzutzeko. Horretan ari gara, botere publiko horiekiko aldarri zibila izan nahi duen ekimen honetan. Gaixotasun larriak dituzten presoen zerrenda luzatzen ari da. Orain arte tamalez, horietako batzuk haien ziretan hil dira, eta beste batzuk eriotzaten zela zutela askatu dituzte etxean hil zitezen. Zigorkodearen 81. artikuluak aski usteko eskubide hartu aitortzen die, gaixotasun larriak eta sendaezinak dituzten presoei, baina arau hori aplikatzeko espetxe administrazioak bizitza arriskuan izatea baloratzen du. Interpretazio hori aplikatzeak presoek bizitzarako duten eskubidea baztertzea dakar. Eta interpretazio hori erabili zuten duela hilabete batzuk Jose Angel Otsoa delibe aske usteko. Aske utzi eta hiru hilabetera hil zen. Horregatik diogu, etxean nahi ditugula eta batez ere bizirik nahi ditugula. Kartzela ez da askatasun eskola bat, ez da osasun fizikoaren eta mentalaren arloko arazoak tratatzeko eremu egokia ere. Sareren ustez, kartzelak diseinatuta dauden bezala, immunitaterako eta zigorrerako guneak dira, eta horrek definizioz bidegabe eta gizagabe bihurtzen ditu. Espetxeak, Espainiako espetxe administrazioaren menpean, aspalditik dira gizakien biltegi bat. Hala, justizia penalak bere alderik gordinena erakusten jarraitzen du, zigorrarena eta mendekuarena. Osasunerako eskubidea oinarrizko eskubide bat da, baina gainera eskubide unibertsal bat da. Pertsona guztien kasuan errespetatu behar dena, preso edo aske dauden kontuan hartu gabe, eta gaur gaurkoz osasunerako eskubidea batera ezina da espetxean egotearekin. Aldaketarako adostasuna eta aurrera urratsak emateko behar agerikoa da, eta orain da horretarako unea. Auzi hau askatzeko unea da. Horregatik, ni zubi dinamikaren barruan dei egiten dugu martxoan 19an Bilboko zubietan elkartzera. Eraiki ditzagun ezberdin arteko zubiak, etorkizun hobea eraikitzeko. Duintasunagatik, gizatasunagatik eta justiziagatik, etxean nahi ditugu eta bizirik nahi ditugu.